Ladies and gentlemen, I'm really happy to represent you, my precious, my music, my feeling, and my dance. Dance for. Be so gorgeous, be so graceful. She's coming to the dance floor. Be so gorgeous, be so graceful. I'm looking for your old, she's talking to the beat. I'm looking for your gold, she's moving musically. I'm looking for your old, she's talking to the beat. I'm looking for your gold. Feeling. Show me up your broken feeling. Show me up your old way feeling. Show me up your broken feeling. This is place for your grace. Final pose. Kiki House of Anunnaki, hemen txiztan ditugu txalo bero bat. Eta arratsalde on denoi, ongi etorri. Ongi etorri musika bulegoa elkarteak, urtero bezala, eta urten ja 8. ez, ohitura honak mantentzeko daudelako, antolatzen duen sari banaketa bikainontara. Sari hauen bitartez, Euskal Herriko musikaren panorama osatzen duten musikari eta artistei aitortza egin, eta sektoreko eragile desberdinen lana bultzatu, eta babestea du helburu musika bulegoak. Baina, bueno, hitz potolo ez aratago hau sari banaketa bada, hau gala bat da. Eta horregatik besteak beste egongo da, zuzeneko musika, eta ondo pasako dugu, eta zuek ere igoko zarete ona, eta hitz egingo duzue, gauza politak esango dituzue, seguro, gu unkituko gara, zuek ere unkituko zarete, eta horregatik denok ere gaude sekula ahaztuko ez dugun ordu bete baten aurrean. Beraz, hasteko eta behin zuekin, Ainhoa Vitoria! Epa, eta Julen Telleria! Eskerrik asko! Txaloa guretzat ere bai, ez da, merezita, pixka. Lehenengoa guretzat. Como decíamos, hoy vamos a repartir los premios Música Bulegoa 2024, queriendo así reconocer el trabajo de todo nuestro sector musical y premiar a los músicos vascos en esta 8ª edición. Beste zer baino lehen orain eskerrak eman behar dizkigu gure babesleei. Eskerrik asko a todos y a todas las patrocinadoras que vais a hacer posible esta gala. Lehendabizi babesle nagusiei, Laboral Kutxari eta Bizkaiko Foru Aldundiari eta baita gainerako gure babesle guztiei ere. Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politika Saila, Gipuzkoako Foru Aldundia, Etxepare Euskal Institutua, Iruñako Udala, Sympathy for the Lawyer eta Laguntzaileak SGAE Fundazioa eta Zentral Aretoa. Bienvenidas, bienvenidos, por lo tanto, en nombre de la Asociación Música Bulegoa, comenzamos. Hasi egingo gara lehendabiziko saria banatuz. Gainera lehendabiziko saria aspaldiko lagun bati emango diogu eskarmentu handiko artista baitugu. Felix Buff, 11 proiektutan ibilitakoa, Aton Rumban, Willis Drummonden, txalo bero bat. Felix Buff. Joseba Irazokirekin laguntzaile, Rafa Berriorekin ere bai. Baina iaz, bere lehendabiziko proiektua aurkeztu zigun. Bateria alde batera utzita, orain gitarra hartuta, bera da Rudiger, gaurko lehendabiziko saria jasoz. Zorionak. Feliz, zorionak.
zorionak denoi. Bueno, saria oraindik ez du esan, baina Pilar Aguilar, Sympathy for the Lawyer kideak, elkarteko kideak banatuko du, eta mentxe dator ja saria jasotzera. Pilar Aguilar, miembro de la compañía Sympathy for the Lawyer, un aplauso para ella también, berak emango dizu saria. Argazkiatara, bertan. Hemen aurrean argazkitxoa aterako dugu gero denok elkarrekin. Bueno, eskerrik asko, kaixo, deneri. Eskerrik asko, Pilar. Muchas gracias a Música Bolegoa para este premio y es el primer premio que se me entrega en toda mi vida, entonces no sé muy bien cómo hacer esto. Y además abro la ceremonia, o sea, si habría una más para tener un ejemplo de cómo lo que hay que decir, lo que no hay que decir, más que todo. Y entonces, bueno, lo voy a hacer simple y labur, corto. Muchas gracias a mi hermano, a Johannes, que es mi productor también. Y este premio va a él también, como ya lo puedes coger en las manos, que es parte del proyecto de la banda, que siempre me ha apoyado mogollón, mi hermano. Y entonces quería que esté en el escenario conmigo. Luego Vincent Bestaven de la banda, o sea, toca los teclados conmigo. Hemos estado en muchas batallas con Ulysse Drummond, con Petit Fantôme. Ya hace 8 años que tocamos juntos y es una inspiración y me ha ayudado mucho en todo el proceso también. A José Berasoki también, que es mi amigo desde hace casi 20 años, 17 años, no sé, no cuento los años porque dan mala suerte y te hace sentir viejo, o sea. Entonces, y también muchas cosas con Joseba, con Atom Rumba, con José Berasoki, con Giel, con Mikel Enchun, con Gandú también, hemos hecho un disco juntos, bueno, muchísimas cosas. Y también a los que no están, Miquel Sánchez, que es mi batería, y aplauso para él. Y también Antoine Philippe, que toca el bajo, y bueno, son mis compañeros de carretera. Gracias. Y quiero también dar este premio a Nerea, que me acompaña desde siempre, que está ahí solita en la silla, bueno, haber venido a saludar conmigo. Y también, como no, a Valentina Ridolfi, que nos sigue en todas partes desde este disco. Y ojalá que muchos años vamos a hacer juntos y mucho viaje. Ya está, ya me he liado mucho, no sé si es corto, largo, ya veremos con los próximos que vais a subir, o sea. Y muchas gracias para el premio y para también el otro premio que viene luego, que me va a ayudar para una salida o dos en la carretera con la banda. Entonces, bueno, eskerrik asko. Zatoz, Pilar, argazki txiki bat aterako dugu hemen aurrean, jarri hortxe denok Pilarrekin batera, talde guztia. Bai, batu zaitezte, hori data. Hortxe. Momentu hau betiko gordetzeko. Txalo ero bat, beraz, esan bezala, eta orain gainera zuzenean, beraz, bai, orain lanera, mutilak hartu zuen tokiak, lehen da biziko saria Rudigerrentzat, The Dancing King lanagatik, lan hortatik puska bat, orain zuzenean zuentzat, gozazazuela. Vale, vamos a tocar una canción que se llama Breathe, del último disco de Dancing King, y habla un poco del mundo en el que estamos. A ver si hay unos ingleses parlantes en la sala. Breathe. You believe that there is something right in this town. The road leads to towns, the sticks to lands and memory. You believe in second chance. It's
It's never been better circumstance. You believe North Korea is the invader. Meanwhile the Black Hawk adjusts its machine gun and lasers. The price of life, the loss of taste. The best attempt to erase the smile on everybody's face. It keeps you busy believing in nothing at all. Makes you feel you lose the power. The worst hangover, but you are only drinking water. It won't be long for us to beg at Goldman shelter. I never considered myself a man of action, but now it is a pandemic situation. Everybody knows and sees the benefit of a slowdown. There's nothing wrong and everybody keep the engine on. Like a bragging cunt in a red Lamborghini car, running out of gas, can't get no far. No sign of calm from out in Kuwait. To kill and eat, the hungry lion has to wait. It's a well-done strategy from state biology. We choose the gas mask better than change a thing. It's kind of strange this sudden worry for health. When someone speaks and tries, you shut it away. Away, away, or another. You won't shut it down. Slow down. Away, or another. You shut it away, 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 or another. You won't shut it down. Slow down, away, or another. You shut it away, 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 or another. You won't shut it down. Slow down, away, or another. Jose Berazoki, eskerrik asko, aio. Eta bereak, txalo bero bat, beste txalo bero bat. Aupa Rudiger. The Dancing King, lana sarituta, bale. Jarraitu baino lehen, ohar txiki-txiki bat,
Bai. Batez ere sariak jasotzera zatozen ontzat. Irabazlei. Hori, irabazleentzat. Zuen izenak aipatuko ditugu, baina lehen da bizi entzun lasai, zuen eserlekuetan eserita goxo-goxo, zuen inguruan ze gauza politak dauzkagun esateko, eta gero ja bukaeran deituko zaituztegu sariak jasotzera. Da, zorrela, alako, edo Zuek besteko. lasai, Hori. patxada sartu, Zuek disfrutatu. entzun, zer esan behar dugun. Bigarren saria banatzera goaz, film baten soinu bandari emango diogu, musika bulegoa saria, historiako euskarazko pelikularik ikusiena bilakatu da Paul Urquijoren Irati filma. Ikusiena eta entzunena. Eta hain justu ere, pelikula hortan entzuten den hori sarituko dugu. Maite Arroita Jauregi eta Arantzazu Calleja artistek berriz ere batu dituzte haien indarrak, Iratiren mundu magiko fantastiko horretan sar gaitezen. Epaimaiaren esanetan, soinu banda delikatua osatu dute. Zaurgarritasunez eta auskortasunez betea istorioa bera bezalaxe. Se refleja especialmente en un cuidadoso trabajo vocal. Polita. El premio será otorgado por Maitane Bueno, directora de Zona de Laboral Kutxa. Maitane Bueno. Beraz, igo dadila mesedez, Saria matera. Maite Arroita Jauregi. Maite Arroita Jauregi dator, saria jasotzera! Zorionak, Maite? Hortxe. Zorionak. Jarri argazirako biok. Maitan eta Maite. Pixka gerturatu. Hortxe, hor. Guapa, guapa. Saria jasotzen Maite Arroita Jauregi! Amalurra gurgarri, beldurrik ez gaueko ari, ekita hilargi alabak ditu, ta ekilorea oroigarri. Amada gehien mari, badaki nore zigorta zari, zugear semea lurpean data, altxor guztien zaindari. Eskerrik asko. Eskerrik asko Arantzazu Calleja eta nere aldetik. Eskerrik asko musika bulegoa. Eta bueno, hemendik deiegin nahi dizuet, zuei erakunde publikoi, denon artian eta elkarlanean jarrai dezagun kultura babesten, eta hortarako ni neuketaranek ere ezinbestekoa deritzogu gu kulturgileak, sortzaileak, artistak zaintzea. Ze askotan, sentitzen dut puntu pixkan tristea jartzea, baina bueno, askotan gure lan baldintzak ez dira honenak, eta denon artean baloratu dezagun gure lana. Kulturak egin gintuen, kulturak egiten gaitu, eta kulturak egingo gaitu. Eskerrik asko. Eskerrik asko Maite. Eta zorionak, Badakigu. Familia. Zorionak, Maiteri. Eta ze garrantzitsuak bere hitzak. Hirugarren saria, el tercer premio este año va para Zetak. Eta zer esango dugu, Zetak taldearen inguruan, azken boladatxo hontan ja, Euskal Panorama goitik bera irauli duen proiektuaz musika elektronikoa eta euskara, eta euskal kultura, eta tradizioa, eta mitologia bikain uztartuta, betirako geratu diren kantu biralak sortzu dituelako Zetakek, eta gaur hemen ahaztien
diskoa sarituko dugu. Con este trabajo, Pello Reparaz ha querido dar un paso más, tanto en la música como en el imaginario, en el universo que rodea Zetak. Epaimaiak, Pello Reparazen etengabeko berrikuntza saiakera txalotu du. Proposamen musikalari dagokionez, kontzertu bat, bizi esperientzia bilakatzeko, osagai berritzaileak kontuan hartu ditu Zetakek, eta hori da besteak beste aitortu nahi duguna hementxe gaur. Saria banatzera datorrela Maider Beloki Iruñeko udalaren izenean, txalo bat, Maiderri. Eta jaso dezagun, txalo artean gure hirugarren irabazlea Pello Reparaz, Zetak. Erdian, hortxe. Opa, zorionak. Zorionak. Paliko. Argazkia, aterako dugu, aurreran eskamutilak, harri hortxe fotorako hiruok, dida? Hortxe, Kaixo, bueno, mila esker, sari honengatik, egia esan ahaztikenek horrelako sorpresa polit eta ederrasko ekarri dizkigu, momentuz, egia esan esperientzia ederra disko honekin bizitza tokatu zaigun guzti hori. Horien artean, musika bulegoa sari hau, guretzat lehenengoa. Eta ederra, normalean horrelako sari banaketetan eta nahiko intentsito jartzen naiz. Eta gaur egia esan besterik gabe, nahiago nuke hau nire aititeri eskeni. Aitite, utxi biai, egurra. Bueno, mila esker, niri gustatuko litzaidake eskertzea nire gurasoei beti esan didatelako jarraitu, musikaren arloan jarraitu konfidantzarekin, eta gaur ikustekoa da, Pello Reparazzi esker, noski, hemen gaudela, eta benetan sari polita eta eskertzekoa dela. Mila esker, benetan. Zorionak bikote. Zorionak bikote. Zetak hirugarren irabazlea. Bueno, agertoki honetara igotzen urrengoak, badu esperientzia agertokietan, eszenatokietan, holtza gainean, hizketan. Baina zuetako batzuk jakingo ez duzuena da, baduela esperientzia baita musikari bezala ere. Eta musikari diogunean esan nahi dugu txistulari, dultzainero, edota pandero jole ere, naiz eta gaur, ustez behintzat, ez datorren instrumentu hartuta. Ustez. Ekimen honen babesle ezinbesteko den Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politikako sailburu eta bozeramailea Bingen Zupiria hemen da. Txalo bero bat. En nombre del Gobierno Vasco, Bingen Zupiria, portavoz y consejero de Cultura y Política Lingüística. Esan bezala gaur pandero hori gabe. Arratsaldeon, musika bulegoko adiskideok eta eskerrik asko aurten ere zuen festa honetara gonbidatzeagatik, eta arratsaldeon zeuri ere Iruñeko kultura zinegotzia, eta arratsaldeon ekitaldi honetara etorri zareten guztioi bereziki saria hartuko duzuenoi. Lehen hitzak eskerronekoak izatea nahi nuke. Eusko Jaurlaritzaren kultura sailaren izenean eta eskerronik eta aitortzarik egiazkoena egin nahi diot Euskal Herriko musika bulegoari. Eta baita bulegoaren zutabe eta kide diren Kultura Life musika aretuen elkarteari, MIE, musika industria elkarteari, musikari, Euskal Herriko musikarien elkarteari eta musikagileen elkarteari. Aitortza, bai Eusko Jaurlaritzako kultura sailaren izenean eta bai Etxepare institutuaren izenean ere musika bulegoa lankide fin eta preziatua delako musikaren sektoreak gure herrian dituen behar izanei aurre egiteko. Lankide fina da eta tresna eraginkorra. Eta eraginkortasun hori adierazten da estrategiak diseinatzerakoan, helburuak finkatzerakoan eta egitasmoak ekoizterakoan.
lankidetzan. Bai, gure etxe barrurako, baina baita ere mundura ateratzeko, eta uste dut horren adibide egokia dela Etxeparerekin eta kultura sailarekin duzuen lankidetza edo azken urte hauetan sortutako Basque Music plataforma eta marka. Euskal Erakundeen helburua da gure herriaren irudia munduan sendotzea eta kultura irudi horren osagai garrantzitsua da. Sé que habéis estado hace poco tiempo en Bogotá, en el BIME, y creo que esa feria va a dar buenos resultados y creo que es una buena muestra de la colaboración que existe en este caso entre el Instituto Etxepare y Euskal Musika Bulegoa. Y creo que también la creación y el desarrollo de la marca y de la plataforma Basque Music está contribuyendo a ese conocimiento internacional de la música que se crea en Euskal Herria. Hori, kanbora begira, baina uste dut barrura begira egiten direnak ere aipatu behar direla, eta datu bat ematera noa besterik gabe. Kulturklikek egin duen 2023ko kultura jardueren azterketak dio, igaz 17.000 kultura ekitaldi baino gehiago izan direla Euskal Autonomi Erkidegoan. Eta 17.000 ekitaldi horietatik 5.000 eta 500, hirutik bat baino gehiago beraz, musika emanaldiak eta kontzertuak izan dira. Aurreko urtean baino 300 gehiago izan dira, 6% gehiago. Musika emanaldiek gure kulturan eta gure kultura ohituretan eta kontsumoetan duten garrantzia adierazten du datu horrek. De más de 17.000 actos culturales que se celebraron en la Comunidad Autónoma Vasca el pasado año, 5.500, 3 de cada uno, son conciertos o actuaciones musicales. Creo que es una buena muestra de la atracción y de la satisfacción que produce en la sociedad vasca la música que vosotros y vosotras creáis y realizáis. Musikariak, musika egileak, musika industria eta musika aretoak dira, zuek zarete, kultura esperientzia hauen mamia eta egitura jartzen duzuenak, eta azken batean ohitura hori posible egiten dizuenak. Zorionak guztioi zuen lanagatik eta musika bulegoaren gaurko sari emate ekitaldi honetan bereziki zorionak 2023an gehien nabarmendu zareten kantari, abeslari, talde, musikari eta musikagilei. Zeuena da saria eta zuena gaurko festa hau eta zuen gonbiteak dioen bezala ez da dela musika eten. Zorionak eta eskerrik asko. Eusko Jaurlaritzaren izenean. Bagoaz zaurera, eta ia esan ondo gustorari gara, baina nik uste jendeak gehiago etorri dela gu entzutera baino musika entzutera inoa. Bai, tarteka musika ere ondo sartuko da. Laizter izango da hori, laizter izango da, baina orain saria banatuko dugu eta ondoren irabazlea hementxe izango dugu holtza gainean abestiren bat eskaintzen. Pingenek ere aipatu du, etorri dira Kolonbiatik, Bogotatik, tripak dauzkate kiskun-kaskun ala moduz, baina etorri dira eta hemen gaude, eta postutzen gara, eta tripen alde batera utzita egia da, eta etortzaingo dugu sariak jaso eta jasoari garela, azken boladan, izaro, bai adituen aldetik eta baita publikoaren partetik ere. Bai, hamarkada bat holtza gainean eman ostean 0 de enero diskoa, iritsi zitzaigun abenduan, bere 4. diskoa. Aro berri bat izarorentzat eta xamurtasunaren iraultza, nik uste denontzat, ez da? Epaimaiaren iritziz, bikaina da proiektuaren ekoizpen eta kontzepzio globala. Bere pop abesti kutsakorrei bide berriak ireki dizkie. 0 de enero aborda desde sonidos pop a urbanos, pasando por sonidos intimistas con arreglos para pequeña orquesta con gran soltura. Saria banatzera dator, musika bulegoko lehendakari orde. Aitor Bengoetxea, txaloero bat, ari ere, Aitor Bengoetxea. Txalo bat. Eta garaikurra hartuta. Saria jasotzera, Izaro. Aupa Izaro, con todas vosotras, nuestra ganadora, Izaro Andrés, por su disco 0 de enero. Zorionak, Izaro. Zenez, betxerrian. Txaloero. Hortxe erdian aurrena.
Bai, Kolonbiatik etorri berri eta hoxe. Gauz askoren kontrola bai, esfinterrena ez hainbeste. Baina, bueno, hemen gauz eta oso pozik egiz esan bizitzen gabizen danakin. Niri ilusio berezi egin dozte beti sari honek, ez dakit, da sari bat niretzako badeko laolako pixu bat, apalien ikusten dudan bakoitzien nik pixu hori sentitzen dudala barruen, konfiantzaren pixua igual. Eta nahiko niek eskaini nire lantalde guztixai, hemen dauz gaur Garazi, Iker, Txiki, Matxin, Eneko, Sergio, Esti, ez dienak etorri, Unai, Nerea, Aritz, eta uste oldisto, ez? Zein, Isa, Elena, jente pilo bat, eta niretzako beti da oso emozionantie, bueno, zuen berbak eta gauzak entzutie, ze niretzako badazio zer uste hori nire ikin hauena dala niegan sinistu daben jentie, eta benetan zuek barik ez nuke nahi egin hau, kriston zoramena da lan hau egitie, baina zuekin kriston gozamena da, berdin da en la salud y en la enfermedad. Maiteko zaituet beti eta niretzako plazer bada kantuek egiten bizial izetie, ohore bada kantuek egiten bizial izetie, eta kantatuko dutzuet beti, eskerrik asko. Oraintxe ere bai kantatuko duzuet. Etorri, lagundu jozue. Bai, pixka bai. Garazi, Iker, Julen Txiki, hauei ere txalo ero bat, orain tokatzen da. 0 de enero pixka bat defendatzea. Zuzenean, Izaro! Bueno, prestatu dugu Ixa eta besteak. Giratzen dugu gure showaren 5 berzio diferentekin, eta gaur ekarri dugu akustikoetan jotzen dugun Ixa eta besteak. Aber, zer dino zuen. Txiki prest dagoenean. Zu prest hauz? Bai. Gu prest hauz? Beste libururen atzean eskute zaitez, baina inbeste hitzekin jastakizun horre zaren, etorrit esango dizu nola itzultzen den. Hizkuntza bakar batean ea ondo ulertzen den, helburuak argi gorrotatzea helden, dakidanetan esango dizu nola ez. Hasi berri isilik geratu nintzen, irainetan igerian alaberrez, baina ez dizut bueltatuko bat bera ere ez. Suntitu nazazu albazu, erreinu daukat eraikite, zugandik salbu. Botere urridunak edo zein botere goxe, bi esku izan ta biak olioz bete, maitatzea beste zerbait da bide batez. Urteak pasa ditut zuri begire, eragin zenidan krisiaren arire, nere besortzaile bat lehen deserria. Suntitu nazazu albazu, erreinu daukat eraikite, zugandik salbu. Suntitu
Txalo bero bat, mesedez Izar hori, Txiki, Iker, Garaziri, denei, mila esker. Y vamos con los siguientes protagonistas. El quinto premio es para la orquesta Bilbao Sinfonieta. Bilbao Sinfonieta orkesta gai da, musika klasiko garaikidea, hainbat testu ingurutan interpretatzeko. Asmo garbi badaukate, gaur egungo kulturaren bihotzera iristea, berzio koherente eta ausartekin. Eta hala egin dute Arroxa Xuriaren artean sakelako opera berrian. Francisco Domínguezek Euskal Marder Baladen antologia zoragarria moldatu du Bilbao Sinfonietarentzat, erdiaroko emakumeen bi ikuspegi alderatzen dituena. El jurado destaca la gran calidad técnica del proyecto con un tratamiento original y poco visitado por otros compositores. Beraz, etor da dila mesedez, Jon Bagez, musika bulegoko zuzendaritza batzordeko kidea saria berak emango dio, badator. Saria berak emango dio Bilbao Sinfonietako kidea den Iker Sánchez Silbari, hementxe da, txalo bero bat berantzat. Zorionak, hortxe argazkiatara. Jarri hortxe erdian eta... Eskerrik asko, Jon. Iker Sánchezen hitzak entzungo ditugu segidan. Arratsaldeon guztioi, lehenik eta behin mila esker, musika bulegoari, ahotsa emateagatik, musika garaikideari. Guretzako Bilbao Sinfonietarentzat oso proiektu oso sari garrantzitsua da, baita diskoarentzat, baina nik uste gure sektorarentzat baita ere. Horrela musika bulegoari berriz ere mila esker babes horreri gaur egun idazten den musikari. Mila esker, eskerrik asko. Zorionak Bilbao Sinfonietari. Venga, beste bat gehiago. Jarraian, gaurko 6. saria banatuko dugu, 2017an sortutako proiektu baten ariari tiraka, Basoan proiektuaren eskutik heldu baitzaigu Basoan 2 izeneko lan berria. Hala da bai, 2017an batu ziren Akiari aita semeak Joseba Irazokirekin batera, Basoan proiektua aurkezteko, Robi Baso musikari estatu batuarraren lana eta pentsamendua, lantzen zituzten lan horretan, eta orain 7 urte beranduago, heldu zaigu Basoan 2 disko berria, gaur aitortza egingo dioguna. Kasu hontan, epaimaiak lan instrumental bikaina txalotu du, ambizio handikoa, originala, ausarta, eta mainstream izatetik urruti, ekarpen izugarria egiten diona euskal musika modernoari. Txalo jone gale mauzu, txalo, bai. Ondo. Eta saria emateko igo dadila mesedez Iñaki Otalora, musika bulegoko zuzendaritza batzordeko kidea. Reparte el premio Iñaki Otalora, miembro de la Junta Directiva de Música Bulegoa. Y como decimos, el premio es para el proyecto Basoan, por su último trabajo, Basoan bi. Datorrela Joseba Irazoki berriz ere mesedez, saria jasotzera. Alpa Joseba. Joseba. Holtza erdian biak, mesedez. Zorionak. Solastuko naiz nire bai. Ez dut ohiturarik, sariak hartzeko, gaur Felixekin zatitxo bat, eta bestea nire lagun Atxaritarrekin, Beñat, Julen eta Oian Ollark, Parisen dagola eta Beñat lanean, horrela behar duen bezala. Eta lehenengo esker formalak, hori musika bulegoari, jitu elkarrekoare azkenean ez da etorri, baina eskerrak ere bai elkarrekoei, beraiak erran bezala horrelako proiektu ez komertzialei horrela lekua egiteagatik, eta apostua egiteagatik guregatik. Eta gero Maitek erranduenaren arira, kultura sustatzearen arir horretara, ere bai eskertuko nuke ere bai, edo uste dut, ari garela sartzen
makrokultura horren sustatze horretan, ez? Festivalak tope-tope, eta zentral bezalako aretoak, uste dut larri dabiltzala, ez? Kafe Antzokia, Azpeitiko aretoak, eta uste dut, areto horiek ez baldin badire sano ari, gu musikariak, eta batez ere klase ertaina garenak eta batzuk are gutxiago, ez dugula espaziorik eukiko gure musikak aurkezteko orduan, sari hau zergatik ez, aretoentzako. Aupa, Joseba. Bueno, zazpigarren saria banatzera goaz, bixi, bagoaz, aurrera. Julen, musikan eta kulturan oroar garrantzitsuak izaten dira metaforak, ez da? Metaforaz beteta goten gara, bai letretan, baita disko baten kontzeptua azaltzerakoan, holaxi izaten da, ez da? Metaforak erabiltzen dituzte gure musikariek, eta zein eder eta zein metaforiko azaldu zigun ibilbedik bere diskoaren esanaia. Izan ere, zer da goldea, ez badan ekazar izan ezinbesteko erraminta, ez da? Goldeak iraultzen du lurra, oraindik behar dituen sustraiak mantenduta eta gainerakoa erauzita. Hala, lur berria landatuko da. Poesia. Kulturak ere horrela funtzionatzea nahi luke ibilbedik eta alaxe islatu du, ondo islatu gainera, diskontan. Haiek behintzat landatu dute euren hazia. Bai, gaur arratsalde gaueko saritutako bada, Goldea diskoa ibilbediren eskutik eta alaxe nabarmendu du epaimaiak. Euskal Herriko belaunaldi berrientzat ezinbesteko bilakatu da talde nafarra. Hori ere garrantzitsua. Goldea diskoa da, soinu sakonez eta konpoketa zaindu ez betetako lana. Eta nabarmentzekoa diote ahots lana. Saria ematera dator, Fernando Garaioa, bera da Navarra Music Komisioneko ordezkaria, txalo bero bat, mesedez. Fernando Garaioarentzat, aldiz saria jasotzera oso osorik ibilbedi, Goldea lanarekin. El siguiente premio es para el grupo navarro Ibilbedi por Goldea y entrega el premio Fernando Garaioa de Navarra Music Commission. Zorionak. Fernando Lekin, deno batera, aurrean jarri isa hori dagoen tokia, mesedez, aurrera, ibilbedi! Atxaldeon guzioi, hasteko eskerrik asko musika bulegoari aitortzagatik. Guretzat ere gure lehenengo saria da, eta bastante urduri gaude, baina oso eskertuta. Eta probestu nahiko genuke tartetxo hau, pare bat gauza azpimarratzeko. Batetik, eskerrak emateko kulturgintzan oroar, baina musikan ere interes pertsonaletatik harago lanean zabiltzaten guziei, eta esker bereziak eta animo ere autogestioan zabiltzaten denei. Eta bestetik, askotan joera daukago ez musikarien figura bastante mitifikatzeko. Eta pixkat hori apurtzeko asmoz edo, eta Josebak eta Maitek ere aipatu dituzten hoien hildotik, aipatu nahiko genuke, musikariok ez garela ez dakit gaitasun edo hain bereziak ditugun pertsonak edo inspirazio ez atorrela zerutik eta edo zein diskoren atzean lan pila bat dagoela, ordu pila bat dagoela, entsaio pila bat dagoela, ikusten den hori guzia baino askoz ere gehiago, eta gure kasuan lan horren guziaren emaitza besterik ez dela Goldea, eta asko pozten garela ikusteaz Golde horrek gure lurretatik haragoko lur batzuetan ere funtzionatzen duela. Eskerrik asko. Bagoitza bere tokira, bai? Utzik saria nahi duzuen tokian, orain merezita daukate eta eszenatoki oro bezala, ibilbedi zuzenean.
Txalo ero bat beti, ibilbediri, mesedez. Aupa ibilbedi. Iruñean gauden Nafarroan oso pozik, hori ere gera bedi esan da, eta Nafarroa inguruan jarraituko dugu, ze banatuko dugun urrengo saria da, oraintxe jaio sortu berri den talde batentzat, eta dagoeneko musika bulegoak ematen dituen sari hauetan ari dira gurekin batera, arratsalde ederra ospatzen. Ez da gutxi. Janus Lester proiektuaren atzean da Jokin Pinatxo, musikari beratarra, beste beratar bat, eta bere ahots lodi eta esanguratsuarekin harrapatuta utzi gaitu, baita gure epaimaia ere, gaur saria jasoko du. Zuzeneko bere diskoa sarituko dugu, Donostiako Daba aretoan grabatutakoa, Ate Birakariak. En este caso el jurado destaca el buen gusto de los arreglos, con especial atención a los vientos metales que aportan en este disco un sonido redondo. Eta nik pila bat pozten naiz, gainera txarangeroak dira txalo bat, mesedez aientzat. A ver, instrumentuak jo egiten dira oraindik, instrumentuak jo ere egiten dira. Bueno, eta saria Garbitxuk emango dio, Esgael Lurraldeko Kontseiluaren presidenteak hemen da, eta hemen da, noski, Jokin Pinatxo, Janus Lester. Ate Birakariak zuzeneko diskoagatik saritua. Haupa zuek, haupa Jokin, zorionak. Arraskia atera beharko duzu, Jarri aurren argazirago, utilak. Mila esker, lehenik eta behin mila esker musika bulegoari, sari honengatik. Zuek aipatu bezala, hasi berri den bide bat delako hau, eta urte eta erdi jotzen pasata gero, horrelako errekonozimendu bat jasotzea kriston oparia da guretzako, eta gustatuko litzake horrela esker azkar batzuk ematea, horrelako Ate Birakariak zuzeneko lan baten atzean badagolako ezkutuan ibilien kriston jende pila lanean, gainera, uste dut egiten dugun ia dena bezala, estrespean egintzen zerbait izan zela ere bai, eta gustatuko litzaidake eskerrak ematea Enekori, eskerrak ematea Ikerri grabatzeagatik, eskerrak ematea Ekaitz, Ekandari grabatzeagatik, Elenari argiengatik, mila esker ere bai, beti nire albone egoteatik, Esti eta Sergio, norbaitariko nahi zuzten, Dabako Sebas ere bai, plazer bat izan zen zurekin, ateak ireki eta anibiltzea. Baina, gaur gustatuko litzaidake enfasi berezi bat egitea ez, guk jotzen dugun hori, oraindik ez dakidalako oso ondo nola deskribatu, baina ez dudalako nik bakarrik egiten. Uste dut badagoela, baitu dala bidai lagun erraldoi batzuk alboan, bidai lagunik gabe ez dagoelako biderik, eta naizta nik bakarrik egon gaur hemen, uste dut lan honen atzean kriston sorkuntza lana dagoela, zuekin plazer bat delako sorkuntzaren mugak kilimatzea, eta gustatuko litzadake hemendik altxatzea eta txalo bat ematea mesedeiz, Garazi, Javi, Julen, Andoni, Txiki, Ane, eta Matin, mila esker, altxa pizko, venga, altxa pizko. Vale. Ze lotxatiak, Gero kontzertuan, egongo gara marretan hemen eta jaztire guain lotxatuak, baina guain, pizkat bai. Besterik gabe, mila esker, segi dezagun garai batean erraiak jarri zituzten horiek errespetatzen, beraiek markatu zuten bide horri ekiten, guk gure aletxoa jartzen, eta atzetik datozenei laguntzen, eta alik eta besarka beroenak ematen. Mila esker, aio! Jokin Pinatxo, Janus Lester. Eta berak esan du eta ez daztu, hau guztia bukatu ondoren eta piskat gure tripak eta berdindu ondoren, batez ere Bogotatik eta datozenak, ondoren 10etan kontzertua Janus Lesterren eskutik hementxe zuzenean. Kroketa izango da. Kroketak emango dituzte? Ez, hau izango dela kroketa. Bukaerarako izten dena jarkatu, baita ere. Eta gainera kroketak emango dituzte, gero luntxera. Musika bulego elkartea konpara liteke orkesta batekin, etengabe musikaz ari garen honetan. Gaurko errezitaldi honetan ikusten ari zareten bezala, dena dago oso ondo sinkronizatua, oso ondo konposatua, ondo ensaiatua.
zuzenean ezin hobeto defendatua, ez? Zer esango dugu guk, orkesta batean bezala. Bai, hori da. Baina gure biolin guztien arkuak norabide berean aritzea ez da kasualitatea, Ez, sekretua da, erreferentziazko biolina, bakarlaria ondo aukeratzea. Eta nik uste musika bulegoak ondo aukeratu zuera, orkesta gidari hau, ez da, erreferentziazko biolina, bere lehendakaria. Langile porrokatua eta nekaezin disiplinatua, baina bere humiltasuna dela eta ez dugu esango Euskal Herriko biolin jole trebenetako batenik, ze bestela ingo zaigu horritu eta hori ere ezken duke nahi. Orezko saria banatzera dator musika bulegoko lehendakaria Maile Arana! Aupa Maile! Lotxatuta. Joiozu etxalo, ez adila horritu, Maile Arana! Bueno, eskerrik asko gaur areto honetara musikaren jaia ospatzera hurbildu zareten guztioi eta nola ez nire zorionek beroenak saritu guztieri. Jarraitu baino lehen eskerrak eman nahi dizkieke Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politika Sailari, Etxepare Euskal Institutuari, Bizkaiko eta Gipuzkoako Foru Aldundiei, Laboral Kutxari, Iruñeko Udalari, Sinfazi Fordeloierri, Eskaeri eta Zentral Aretoari. Proiektu hau aurrera ateratzea zailagoa izango litzateke zuen laguntzari gabe. Euskal Herriko Musika Bulegoa 2015ean sortu zen. Euskal musikaren sorkuntza, ekoizpena eta zabalkundea bultzatzeko. Sektorearentzako erreferentziagune izateko helburuarekin sortu ginen. Gure herrialdeko musikari kalitatezko irudia proiektatuko duen marka eta euskarria emateko. Datorren urtean 10 urte beteko ditugu proiektu hau abiatu zenetik. Eta guztiok hemen ikusita, esan dezakegu musikaren sektore osoarentzako topagune bihurtzeko helburutik geroz eta gertuago gaudela. Ya somos más de 500.000 de socias, músicos, compositoras, salas de conciertos, managers, promotoras, personal técnico y auxiliar, en definitiva, profesionales que componen toda la cadena del valor del sector de la música. Urte hauetan aurrera pausoak eman ditugu. Azkena, iaz, Iker Durana gure kudeatzaile berria proiektu honetara batu zen. Eta egitura egonkor eta sendoago bat lortzeko bidean jarri ginen. Talde honekin, sektorearen profesionalizazioaren aldeko apustua egiten jarraituko dugu. Prestakuntza eta aholkularitza eskainiz. Musikan, gizonezko eta emakumezkoen arteko benetako berdintasuna lortzeko erronkari helduko diogu. Eta artistaren estatutua errealitate bihurtzeko eta sektorearen prekarizazioarekin amaitzeko lan egingo dugu. Eta barkatuko didazue, baina orain nire gidoitik aterako naiz, ezagutzen hau zuenok askotan entzungo zenidaten esaten figurante sentitzen naizela postu honetan. Izan ere, argazkietan ateratzen garenok, edo komunikabideekin hitz egiten dugunok, edo oholtzetara diskursoak ematera igotzen garenok, normalean zuzendaritza batzordeko kideak gara, baina gure atzean musika bulegoko 6 langileak daude benetan aurrera ateratzen proiektu hau. Orduan hemendik nire eskerrik beroenak eta eskatuko dizuet txalo bero handi bat, mesedez, Itziar, Mikel, Arkaitz, Olatz, Ruth eta Ikerrentzako. Bestalde, duela urtebete, sartu nintzen zuzendaritza batzordean, munduko gogo guztiekin eta munduko ez-jakintasun guztiarekin ere, urte oso intentsua izan da, gauza pila bat gertatu dira, baina bide honetan beti oso babestua sentitu naiz zuzendaritza batzorde kide guztiengatik. Oso babestua eta lagundua. Gainera, egia da, beti denok ez dugula berdin pentsatzen, baina uste dut erdiguneko amankomuneko puntu batera iritsi garela, eta bide horretan gogor goazela, orduan mila esker baita ere zuzendaritza batzordeko beste kidei. Eta orain nire gidoiarekin jarraituz. Elkarte bezala aipaturiko erronkak ditugu aurrean, baina gaur hemen euskal musikaren sariak ospatzeko gaude. Ekimen integratzaile ireki eta plurala da. 8 urte bete dituena eta urteko musika proiektuei ikusgarritasuna eman nahi diena. Kategoriari gabeko sariak dira,
Euskal Herrian dagoen musika aberastasuna erakusten dutenak. Sari kopuruan, sektorean eta komunikabideetan izan dugun oihartzunean hazten goaz. Eta horrek ikuslego berria erakartzeaz gain, haren sentsibilizazioa eta kontsumoa bultzatzeko aukera eman digu. Orain arte, artistak eta taldeak izan dira agertoki honetan. Kazetariek, musikariek, programatzaileek, musikologoek, osatutako epaimai profesional batek, beraien azken lan musikalagatik saritu ditu. Baina badira, gure herrian, musika aberasten laguntzen duten beste proiektu batzuk. Eta ohorezko sariarekin proiektu mota hauek dira musika bulegoko zuzendaritza batzordeak bultzatu nahi dituenak. Este año nuestra decisión ha sido unánime. Después de 32 años de historia y un legado de más de 300 discos, esta discográfica bajó la persiana en el 2023. El catálogo del sello incluye los primeros trabajos de grupos como Berri Txarrak, Leiotikan, Urtz, Eskizu o Kentzazpi. Honezkero, ziur dakizuela nori buruz ari natzaizuen. Ibilbide profesionalagatik eta euskal musikari egindako ekarpenagatik 2024ko Ohorezko saria Gordiskak. Ez dadila musika eten. Diskon izenan, jarri aurrean mairekin argazkia ateratzeko. Holtza aurrera. Bueno, eskerrik asko, sari honengatik, oso harro gaude, oso content. Y ahora venía diciéndoles ya a mis hermanos, lo que no entiendo es cómo hemos llegado hasta aquí. ¿Cómo hemos hecho para llegar hasta aquí? Y la verdad es que me parece que no tenemos ninguno la respuesta. Y es curioso también que nos ha pasado que esta semana, o sea, en la vida prácticamente nos habían hecho un homenaje, excepto el que hizo Gerediaga el año pasado en la última feria de Durango, y esta semana tenemos dos homenajes, este y el del sábado, que nos hace tanta o más ilusión, ya me da pena decíroslo, es en Burlata, es en la Peña Euskal Herria, es en el Maiatza Rock, que llevan casi tantos años como nosotros organizándolo, y organizan solo un concierto homenaje a Gor con dos grupos míticos que os gustaría tener aquí, que son Asgar y Urtz. Pero bueno, no queremos pasar la ocasión tampoco de amargaros la tarde o la noche y echaros unos gritos, que es Ibaiatik itsasora, Palestina gora. Desde el río hasta el mar, Palestina libre. Gordizketxarentzat ohorezko saria, merezitako saria. Goñitarrak, leyenda batzuk. Aupa zuek. Etxepare Euskal Institutuak beste urte batez, Etxepare Euskal Institutua saria emango du. Euskal musika gure mugetatik kanpo zabaltzeko egindako lana aitortzeko asmoz. 2024ko sariduna aukeratzeko sariaren azken 3 urtetako irabazlekin batzorde bat osatu da. Batzorde hori osatu duten taldeak izan dira, Korrontzi, Triozukan, Oreka Teixa eta Etxepare Euskal Institutua bera. Hainbat hautagairen inguruan hausnartu eta eztabaidatu ondoren, 2024ko saria, Etxepareren saria, Euskal Barroken Ensemble taldeari ematea erabaki da, arrazoi hauengatik. Lehenengoa. 2006an sortu zenetik nazioartean maila eta errekonozimendu handiz egindako ibilbide oparoagatik. Bigarrena? Berariazko ezaugarri nabarmenak dituen musika esparru batetik abiatuta, estilo eta proiektu mota desberdinak munduko agertokietan lantzeagatik. Eta hirugarrena eta azkena? Eta azken antzinako musikaren esparruan estilo propioa lantzeaz gain, ura euskara eta euskal kulturarekin sustraitu eta munduko bestelako hizkuntza eta kulturekin uztartzeagatik. El premio que
que entrega cada año el Instituto Vasco Etxepare en esta ocasión es para Euskal Baroque Ensemble por su amplia trayectoria internacional y por casar también nuestra cultura y el euskera con otras lenguas y culturas del mundo. Saria banatzera dator Irene Larraza, Etxepare Institutuko zuzendaria da bera. Txalo bero bat Irenerentzat, sari emale Irene Larraza. Eta saria jasoko du Enrique Solinisek, hemen da, ez dugu ikusten. Antxe, Euskal Baroque Ensembleren errudu nagusia Enrique Solinis. Eta mire, Zederio, biak haula gainera, Biak. zeondo. Familia argazkiak esutuan, aterako dugu erdian. Eskerrik asko, Irene. Aupa, Irene, eskerrik asko. Euskal Baroque Ensemble, zuena da trilla. Bueno, mi esker, placer bat. Premio bat jasotzea, nola ez? Gaina, ikizute eta komentatu dan zebizta daukagun musikariok, orduan, ondo inbertituko dugu. Eta, bueno, mirentzuk zerbait botauko gu, zentzuzkoa, ze normalkinik azten naizenen, kaliten dut. Venga. Atxaldeon denoi, eta mila esker bihotzez, eskerrak eman aizkiogu hanbait pertsonei, batetikan gure alboan hainbat urtetan izan dien musikari eta daudenak zortez oraindik gukin. Horietako batzuk horrazken hileran daude, Mintxo, Vicente, Pablo, Txupete, eta hemen ez dauden beste guzti ere, txalo bero bat mesedez. Baita ere, bereziki, Enrikei, egunero, olatu eta marea eta ize gogor guztien kontra, bere talentu eta lan gogorra eta sormena jartzagatik proiektu honetan, beste txalo bero handi bat. Eta baita ere nola ez, musika bulegoari, antolatzea dituen ekimen interesgarri eta aberasgarri guztiengatik, pixkat askotan isolatu xamarra dan musikarion bizitza hau guztien artean saretzea lortzen dulako eta komunitate bat sortzea, hain beharrezkoa dana. Eta nola ez, Etxepare Institutuari, munduan gure kultura txiki xamarra dana, baina indartsu aldi berean, zabaltzeko eta ikusarazteko egiten duen lan nekaezinagatik. Eta ea guztiok bakoitzak gure esparruan mantentzen dugun gure laneako ilusioa eta gogoa, eta hori espero dugu. Mila esker guztioi eta eutxi horri. Miren eta Enrique, bejon daizuela. Aupa, bikote, zorionak. Euskal Baroque Ensemble. Bale, eta bukatzen hasteko, urrengo saria ez du epaimaiak banatuko dugu guk. Ez. Publikoak banatuko du. Aurten gainera, lehendabiziko aldiz, finalera heldutako hautagai guztien artean bat aukeratu, ari botoa eman, eta ia 3.000 boto jaso ondoren dagoeneko badaukagu aurtengo publikoaren sariaren irabazlea. Martxoaren 8. karietara, 2021 batean Bilbon sortutako elkartea da ESAS. Emakume artistei eta sortzaileei ikusgarritasuna emateko eta musika klasikoan erreferente femeninoak ezagutarazteko apustua egiten duena, izan instrumentista, kompositore, zuzendari, kazetari edota ekoizle. Este año, por vez primera, el premio del público lo han decidido los casi 3.000 participantes que, mediante su voto, han decidido que la ganadora sea la Red de Mujeres Creadoras y Artistas ESAS, fundada en Bilbo el año 2021. Saria ematera datorrela Patricia del Río, Zentral aretoaren izenean dator bera, hementxe dator. Eta hementxe dira ESAS elkarteko kideak, Nekane Diaz, Ane Legarreta, Aizea Huegun eta Natalia Sánchez. Aupa neskak. Zorionak. Argazkia atara, bale? Argazkia neskak. Kaixo, arratsaldeon.
Bueno, lehenik eta ben mila esker musika bulegoari sari honengatik. Unkituta gaude, harrera honekin eta babes honekin egia esan. Ez da bat ere erresa horrelako proiektuak aurrera ateratzea, bakizue hemenok badakigu ez, askotan musikagileen eta musikarien bizitzak ez diala erresak, eta horregatik sortu zen ESAS. ESAS es una red de creadoras y artistas, orain dela 3 urte sortu zuten hemengo emakume hauek, eta proiektu asko egiten ditugu, bai hezkuntzan, bai musikan, ze, ni adibidez musikagile bezala ez, askotan gure lana oso bakartia da, eta behar ditugu ez, sare hauek aurrera jarraitzeko, eta mila esker babesarengatik, eta eskerrik asko. Eskerrik asko, esaz. Haupa, esaz elkartea. Ai, ze garrantzitsua, egiten duten lana. Julen, eta Ruperrek ere esan zuen, zaindu maite duzun hori. Eta guk ere, gure kultura, gure musika horren beste maite ditugunez, hurrengo urtean ere hemen txegotea espero dugu, gure musikariak, gure sortzaileak, txalotzen eta saritzen. Gaur ere merezi bezala saritu eta txalotu zaituztegu. Horregatik gaur hemen bizitakoa beti-betirako kordiala izateko, aterako dugu denon artean sari emale eta sari jasole guztien artean, familiko argazki bat, argazitxo bat, zatoze denok, igo holtzara, saria banatu duzuen denok, musikari denak, sarituak izan zaretenak. Etorri. Musika bulegoaren izenean, eskerrik asko. Denak, bai, dena gora. Bai, altxatu, bega. Eta bitartean esango dut, eskerrik asko ezinbesteko babesle guztiei. Sariakin bai, politagoa sariakin, ez? Bai. Eta esan dakoa, eskerrik asko, etortzeagatik, gurera etortzeagatik eta babesle guztiei egindako lan guztiagatik hau posible egiteagatik. Estenatokian, esan bezala, gaur hemen estenatokira igotako denak, eta badira batzuk, Publikoan baino jende gehiago egongo da estenatokian momentu honetan. Berriz ere aipatuko ditugu, Laboral Kutxa eta Bizkaiko Foru Aldundia, gure babesle nagusiak. Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politika Saila. Gipuzkoako Foru Aldundia, Etxepare Euskal Institutua, Iruñeko Udala. Sympathy for the Lawyer, SGAE Fundazioa eta Zentral Aretoari ere eskerrak. Datorren urtean ere, hemen, edo nonbait, izanen algara. Izango gira Euskal Herri rock and rollin. Batzuk atzean beharko dugu, beste batzuk makurtuta. Eta aurrera xago agian batzuk denak abitzeko, bestela ez gara abituko. Argazkilariak dio hemen barruan oraindik ere badela tokirik. Eto zaitxezen mutilakona. Ez dakit nola desagertuko garen gu baino. Materialen atzean edo. Bai, baduzue tokitxoa. Gukue, ez da ipa. Argazkia edo. Torri. Venga. Venga, gure bai. Bera. Txarangeroekin. Txarangeroen ondoan. Ze ondo. Argazkilari asko daude, begiratuko diogu denok erdian dagoenari. Hori da. Zondo. Ze polita. Txalo zuei! Kerrik asko. Ordenean eta minik hartu gabe. Jetxiko gara. Baina Janusek gero joko du, eta guain gu atera eta gero etorriko dira beraiek, ez da? Bai, baina orain, ez da? Argazkia baino lehen. Bale. Bueno, bai, bale. Osa, nola zian, izena daukazu Kiki hande UIDP? Bai. Bere guainin gaudela, ballroom horiek. Kiki House of Anunnaki. Wow, eskerrak. Bale, orain, ohartxo pare bat emango izizuegu ja bukatzeko. Bukatu dugu,
baina berriz ere poliki-poliki zuek zuen tokietara eta jeisten ari zareten bitartean, berriz ere eskerrak eman, musika bulegoari, hau dena hain ondo, hain errex, hain fin, hain dotore antolatzeagatik. Gogoratu, segidan oso aiskar, lunch bat ere izango dugula hor, lehendabiziko pixuan, beraz gaur hemen gertatutako guztiak eta elkarri komentatu izango dizugu. Momentikoa izango da. Momentikoa, Iruñan gaudenez, elkarrekin jan eta edanez, lehendabiziko pixuan. Lunch aipatu bezala eta gero, 10etan ezaztu, Janus Lesterrek zuzeneko emanaldia, kontzertua ere eskainiko digula. Hori dio publikoak. Janus Lesterren kontzertua gaueko 10etatik aurrera, baina orain poliki-poliki joango gara gure eserlekuetan esertzen. Kiki House of Anunnaki hementxe prest dugulako. Haiekin hasi dugu gaurko ekitaldia eta eurekin amaituko dugu. Beraz, eskerrik asko denoi etortzeagatik eta zuekin Kiki House of Anunnaki. Mila esker, urren urterarte. Agur! Ez dut inoiz esan. This pussy right here, bitch, let me tell you. But no, bitch, I'm talking about this pussy right here. Woo! Bitch. This, ow, this, bitch, this, yeah, this pussy will drive you crazy. This, ow, this, bitch, this, ow, this pussy will drive you crazy. This pussy will drive you crazy. This pussy will drive you what out? This pussy will drive you, bitch. This pussy will drive you crazy. This pussy will drive you, bitch. This, body. This, bitch. This, body. This pussy will drive you crazy. This, body. This, this pussy will drive you crazy. This pussy will drive you, bitch. This pussy will drive you crazy. This pussy will drive you, bitch. This pussy will drive you crazy. This pussy will drive you, bitch. This pussy will serve you, bitch. This pussy will eat you, bitch. Ow. This pussy will drive you crazy. This, ow. This, yeah. This, ow. This pussy will drive you crazy. This pussy will drive you what, bitch? This pussy will drive you crazy. This pussy will serve you, bitch. This pussy will eat you, bitch. This pussy will want you, bitch. This pussy will want you, bitch. This pussy will want you, bitch. Ow. This pussy will drive you crazy. This pussy will drive you crazy. This pussy will drive you crazy.